Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskeraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1%era iristen. Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Euskal Pilota selekzioak nazioartean ofizialtasuna lortzeko behar duen laguntza eskaintzeko. Para eso, para el fútbol, españoles. Tenemos que ser españoles y para jugar a pelota sí podemos ser vascos. Bien. El resto, es que todo el resto es selección española, obligada por ley y obligada por sanciones a quien no desee participar en ella. Porque en nuestro país la reivindicación y la exigencia es tanto para unas modalidades deportivas como para otras. Es para todas. Desde Tutera a Baracaldo, y esta es una reivindicación muy sentida. En ese sentido, no esperen que les apoyemos con un voto positivo cuando una vez más se nos niega una reivindicación histórica y transversal en la ciudadanía vasca. Uste dut ez dudala gehiegi esaten gaurkoa Euskal Kirolentzat egun historikoa dela esaten badut. Historikoa ere bada Euskal selekzioei nazioarteko lehiaketetan parte hartzeko eskubidea aitortu behar zaiela uste dugun milaka eta milaka euskaldun herritarrontzat. Mendela orden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urte hurrena ospatu asmoz loratzen jaialdi egin dute iragan asteburuan.
Egun osoko egitarauarekin Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak bildu dituzte Hondarribin. Larunbat goizetik hasi zute jaieguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri eman zuen ibilbide historikoarekin. Eguerdiko 12etan Gipuzkoa plazan elkartu ziren, Jaizkibelen sinbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egin zuten jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:00 ekitaldi nagusiari ekin zioten bentan. Azkenik de inglesa Nari Pinpilinpusis eta Merina Grestaldeekin eman zioten amaiera borobila egunari. Jaizkibel konpainiak igarotako urteak eta gero taldearen freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grina nabarmendu zen asteburuan Hondarribin. Aneleku ona Jaizkibel konpainiako kide izan genuen iragan astean 11ako magazinean, eta adierazi zuen eman beharreko aurrera pauso asko daudela oraindik, baina loratzen jaialdiak berrindartzeko balioko zuela. Nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez? Herriko udalaren eta instituzioen babes falta sumatzen dute eta 21. mendean oraindik dugun arazo honi aurre egiteko beharrezkoak direla gaineratu du leku honak. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina instituzioena ez, eta azken finean hori da hau konpontzeko gakoetako bat. Bien bitartean Jaizkibel konpainiak lanean jarraituko du indartsu alarde parekide bakarra lortu arte. Esta tierra no me había dado más que hambre, miseria, injusticia y crímenes. Y del día a la mañana empiezo a robar. Qué placer robar a la patria aquella. Como voy a tener mala conciencia de robar, sobre todo. D ereduaren auzia berriz ere lehen lerriora etorri da, Nafarroan, hainbat konturengatik, hainbat arazorengatik. Azken aurrekoak izan dira Larragako hainbat familia, hezkuntza departamentura jo behar izan dutelako, beren herrian eredu publikoa nahi dutelako, eta nolabait hori erreklamatu behar izan dute. Segurazki ez dute bestelako arazorik izanen, eta segurazki aurrera aterako da beren eskaera beste batzutan atera izan den bezala, baina nik uste erroko arazoari begiratu beharko litzaiokeela. Ez bakarrik unean uneko arazo horri, alegia Larragan ez dagoela de eredu publikorik, baizik eta momentu hauetan de ereduan ikasi nahi dutenak eta seme-alabak de eredura eraman nahi dituzten gurasoek hezkuntza departamentura jo behar dutela eta erreklamatu egin behar dutela hori. Nolabaiteko militantzia puntu bat eskatzen du de eredu publikoan ikasteak, eremu ez euskalduntzat jotzen duten horretan, eta zergatik gertatzen da hori legeak bermatzen edo ustez bermatzen baldin badu eskubide hori, hezkuntza departamentuak eskola mapa jotzen du horren arrazoitzat edo aitzakia gisa erabiltzen du
aurreko gobernuak ezarritako mapa bat da, eta bertan erreferentziazko ikastetxeak aurkitu ditzakegu. Hor daude ereduko erreferentziazko ikastetxeak. Aurreko gobernuak egin zuen hori nolabait errazteko eta eredua eremu ez euskaldunera zabaldu zutenean ikusi zutelako eskaintza sakabanatu egiten zela. Oso eskaera gutxi zeudela herri batzuetan, 2, 3 eta horrekin ez zela nahikoa ikasgela bat sortzeko, eta hortaz erreferentziazko ikastetxe batzuk sortu zituzten nolabait errazteko. Baina hala eta guztiz ere malgu jokatu zuten eta ikasgela batzuk zabaldu zituzten naiz eta gutxieneko langara ez iritsi. Gogoratu behar dugu, gaur egun gutxieneko langa hori 8 aurretan dagoela. 8 ikaslek eskatu behar dute ikasgela bat ereduan hori bermatu ahal izateko. Zer gertatu da gerora? PSN agintera iritsi zenetik, arau hori zorrotz betetzeko konpromiso hartu dute, eta orain ez dute halakorik ikusten, ez baldin badira 8 haur elkartzen, maila berekoak, eta alegia orain zorrotzago jokatzen du gobernuak lehen baino, eta hortaz hainbat herritan arazoak izan dituzte. Iaz Mendigorrian gertatu zen, kalean errebindikatu behar izan zuten beren eskubidea, eta presioaren ostean iaz lortu zuten herrian eredu publiko bat sortzea. Orain Larragan nolabait bide beretik doaz, ez dute gauza bera gertatzerik nahi, eta orduan denborarekin eskatu dute baimen hori, edo esan diete mapaldatzeko Larraga ere barruan sartzeko, baina hasieran esaten nuen bezala Errioko arazoari erreparatu behar diogu. Kontua ez da Mendigorrian edo Larragan gertatzen dena, baizik eta oro har zergatik dagoen sistema horrela antolatua, gurasoek, familiek eta oro har euskaltzaleek halako esfortzu gehigarri bat egin behar izan dezaten ereduan ikasteko edo ereduan bizi ahal izateko. Hortaz, Errioko arazoa hori da, zergatik ereduko lerro bat ireki ahal izateko baldintza batzuk eskatzen dira gainerako ereduei eskatzen ez zaizkienak, ez? Edozein herritan haur batek gaztelaniaz ikasteko ez du inolako arazorik izanen, ez zaio inongo trabarik jarriko, eta aldiz euskaraz ikasteko ikusten dugu halakoak gertatzen direla, ez? Duela gutxi Aguilarko des herrian ere beren kabuz mobilizatu behar izan zuten garraio zerbitzu bat, eskola garraio zerbitzu bat lortzeko, aurreak euskaraz eskolatu nahi zituztelako, eta Arabara eraman behar zituztelako hango kanpezuko ikastolan ikasi ahal izateko. Eta oraingoz Nafarroako gobernuaren erantzuna da nolabait araubideari, legeari oso ertsi heltzea eta esatea ezin duela besterik egin. Hori azkenean da euskarafobia intentsitate handikoa ala txikikoa, baina euskarafobia maskaratzeko bide bat, esatea legeak ez dizula uzten, ze jakin badakigu bestelako kasuak ere badaudela eta egin izan direla halako salbuespenak, eta borondatea balego egin zitekela, baina hortik harago ere agian ez genuke gobernu baten eskuzabaltasunaren zain egon behar edo malgutasunaren zain egon behar halakoak aldarrikatzeko. Eta finean hori da, adibidez, larunbat honetan Tuteran hor dago plataformak deituta egin zen manifestazioan eskatu zutena. Eremu ez euskaldun bat existitzea bera, zentzugabekeria bat dela, ez duela zankarik ez bururik, ez dagoela eginda inolako irizpide linguistikoren arabera, baizik eta muga arbitrario batzuk jarrita, eta muga arbitrario horren iparralderago edo hegoalderako jaiotzeak badituela eragina. Eta horri bazterketa esaten zaio, edo bazterkeria edo diskriminazioa nahi den bezala. Eta hori da finean euskararen legeak ezarritako zonifikazioa, diskriminazio bat, nolabait urteetan eta urteetan mantendu izan dena, eta agintariek urteak joan eta urteak etorri
gogo gehiagorekin, ala gutxiagorekin, baina mantendu izan dutena. Eta onartu izan dutena, era agerikoago batean, era disimulatuago batean, baina mantendu izan dute. Eta hori da, momentu hauetan eta euskararen legea onartu zenetik hainbeste urtera, baina olako zentzurik ez duena. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Erriberako hiriburuko kaleak Viva el euskera de Cortes Abera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, Errigorak hasiera eman baitzion Erriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko Hordagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain Hordagok Erriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzi nahi izan zuten ezin dela euskara alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. Hiru hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu, ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta Tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Hiru eguneko lur okupazioa egin dute iragan asteburuan Marianiako laborantza lurren defentsan. 100 lagun bildu dira kanbon asteburuan urte askotako borrokari eutsiz. Larunbat goizean kanboko kaleak bete zituzten manifestariek laborantza lurrak ez unki lelopean. Marienia eremuko laborantza lurretan Boigues Immobilier enpresak duen eraikuntza proiektuari aurre egin nahi diote herritarrek. Kanboko oposizioko nahi dugun herria taldeak FDSA, Jaieunes Agricultors eta LB laborantza sindikatuek lurtzendi elkarteak eta ostia sareak deitu zuten parte hartzera. Kanboko herriko etxean ekin zioten manifestazioari. FDSA eta ja sindikatuetako laborariak traktore gainean aurretik eta gainontzeko herritarrak atzetik Marieniako lurretaraino. Bertan amaitu zuten manifestazioa parte hartzaileek nabarmenduz kalitate handiko lur horiek babestu behar direla. Gure helburu nagusia da hazten gaituen 10 lugaren zaintzea eta etxaldeen mantentzea lugalde hontan. Marieniako lujak lur biziki onak dira laborantzarako eta behin artifizializatu ondoan betiko galduak izanen dira eta ez dira gehiago azpurri emaile izanen.
Lurzaindi elkarteko bozeramaileak gaineratu zuen laborantzak beharrezko funtzioak betetzen dituela eta aktibitate ekonomikoa ere badela. Jatekoa ekoizten, paisaiak entretenitzen, bioaniztasuna zaintzen eta ere enpleguak sortzen. Sobera usu, ahanzten da laborantza aktibitate ekonomiko bat dela ere. Kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioaren ostean dei egin diete herritarrei Boigues Immobilier enpresaren makinak iritsiko direnean horiek oztopatzera gerturatzeko Marieniako lurretara. Gaur-gaurkoz, Kadek Lurzaindiak eta nahi dugun herriak errekurtsoa abiatu dute Paueko auzitegi administratiboan, eta egin berri duten helegitaren emaitzaren erne daude. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, 11 lagunen dei bat entzai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Vale, pues yo estoy. Ven. Tuyo. Ven, sí. ¿Qué haces? Help here. Okay. Hey. Allá. Don't worry. Okay. Over there. ¿Dónde es? Ahí. Cógelo. Vale. Joder, tío. Come on. One more. Vete a estos.
txindartxuen loan, aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak.